Gabon daizuela guztioi, erabakitzeko eskubidea horixe izango da Gasteizko Legebiltzarrean egiten ari diren autogobernu ponentziaren eztabaidara EAJak, Euskal Herria Bilduk eta Elkarrekin Podemosek eramandako kontzeptua. Hori bai, nork bere erara eraman duela esango dugu. Izan ere, Euskal Autonomia Erkidegorako estatus politiko berri baterako proposamenak aurkeztu dituzte alderdi guztiek eta hiru alderdi horiek nork bere modura aipamena egin diote erabakitzeko eskubideari beren testuetan. EAJak estatus politiko berria proposatu du, hausturarik gabe eta aldebiko akordioetan oinarrituta. Gaur egungo egoera hontatikan jauzi bat ematen da, ez da bakarrik autogobernu gehiago izango dugun ala ez, noski baietz, proposamen hontan, baizikan ziurtasun eman behar digula, eskumen berriak sortzeko, olortzeko, iturri berri badago eta da borondate demokratikoa. Eta hori begiratu eta eztabaidatu beharko da tekstua burutzen edo eztabaidatzen eta onartzen ari garen momentuan. Euskal Herria Bildu koalizioa berriz berdinetik berdinerako harremana nahi du Espainiako estatuarekin. Euskal Herria Bilduren proposamenaren oinarrian demokrazia dago, printzipio demokratikoa, legalitate printzipioa eta bere egiten du gure herriaren aniztasuna. Uste dugu guztiak izan behar dutela defendagarriak eta defendagarriak izan behar dutela bide demokratikoak erabiliz. Eta ez defendagarriak bakarrik, baita egingarriak ere. Demokratikoki defenditu eta egikaritu daitezkeela. Demokrazia, printzipio demokratikoa dagoelako prozesu guztiaren oinarrian. Herritarren borondatea eta herritarren borondate horrek ez dependentziarako zabaltzen jarraitzea eskatzen duelarik, uste dugu giza eskubideen errespetua eta minorien errespetua kontutan hartuta, herriaren borondatea jartzen duela guztiaren erdian beto eskubiderik onartu gabe. Elkarrekin Podemosek berriz estatutu berri baten beharra aldarrikatu du. Zehaztu du itun berriak politikoki indartsua izan behar duela, nazio izaera eta eskubide historikoak barne hartuko dituena. Orain arte ikusi dugu nola ponentziaren barruan zeuden eztabaidak, lurraldetasunean edo baita ere alderdien maksimalismoetan zentratuta zegoen, eta honek nola arriskuan jartzen zuen baita ere autogobernuak duen dimentsio soziala. Gaur bermatzen dugu eztabaidak egongo direla gai guztien inguruan, eztabaidak egongo direla autogobernuaren dimentsio guztien inguruan, gure ustez badakizuten ez bezala baita ere autogobernuak eta inkluso erabakitze eskubideak ere baduelako bere dimentsio soziala. Erabakitzeko eskubidearen kontzeptutik aldenduta kokatu dira berriz sozialistak eta popularrak. PSek esan du ordenamendu juridikoa errespetatu egin behar dela eta popularrek beren aldetik erabakitzeko eskubidea arbuiatzeko eskatu dute. Alderdi guztiek beren proposamenak aurkeztuta lantaldeko koordinatzaileari sintesia egiteko eskatu diote eta lantaldea 2 aste barru bilduko da berriz ere. Erabakitzeko eskubidearen eta autogobernuaren bueltako eztabaidak beraz Gasteizko Legebiltzarrean gaur izandakoak, gurean gaur beste albiste batzuk ere badira ordea, eta horiek ekarriko ditugu segidan titularretara. Biktimen ordainari, bizikidetzari eta memoriari buruzko akordio politiko eta soziala lortzeko lanean ari da Foro Sozial Iraunkorra eta hainbat eragilerekin hilabeteetako lan diskretuan aritu ondoren, Foro Sozial Iraunkorrak gaur plazaratu ditu alorroietan egin beharreko lanak, 4 arlo landuko dituzte udara bitartean. Lehenik eta behin, sufrimenduaren mapa integralaz garatzen ari garen lanean sakontzea. Bigarrenik, sufrimendu guztiak aitortzeko eta erreparatzeko markoak sortu nahi ditugu. Hirugarrenik, konpondu gabeko kasuen inguruko eztabaida sosegatuari ekin nahi diogu. Eta laugarrenik, irakurketa kritikoa egitea. Gure aburuz, ezinbestekoa da iragana zintzotasunez jorratzeko eta biktima guztien errelatoa errazteko. Datorren asteartean otsailaren 13an torturaren aurkako eguna izango da. Aldarrikapen egun horren harira, kalera dinamikak hainbat ekitaldi antolatuko ditu Euskal Herrian. Irunen ere torturatu guztiak gogoratuko dituzte 2 astez jarraian. Gaur aurkeztu du egitaraua tortura jasandako Juanra Rojo irundarrak. Ni Juanra Rojo naiz, irundarra. Ni ere torturatu ninduten. Eta atzean ditudan guztiak ere torturatuak izan dira kuarteletan. Ondo baino hobeto dakigu zeri buruz ari garen. Minaz,
sufrimenduaz eta impunitateaz. Torturatuok justizia behar dugu. Bakean eta bizikidetzan onarritutako herri bat eraikitzeko gatazkaren ondorio guztiei erreparatu behar zaie. Torturapean lortutako testigantzak jendea kartzelaratzeko erabili dira. Horiek baliogabetzea exigitzen dugu. Presoen askatasuna ekarriko luke automatikoki, eta hainbat islariri ere etxean itzultzeko bide emango lioke. Mugimendu feministak deitutako grebari begira sindikatu nagusiek lanuzteak egitera deitu dute datorren martxoaren 8irako. Adierazi dutenez, arrazoiak eta baldintzak soberan daude greba feminista aurrera eramateko Euskal Herrian ere. Nafarroako kasuan goizez eta arratsaldez izango dira lanuzteak, gaur egin dute grebaren erregistroa eta emakume guztiak kalera atera ahal izateko eta gehienetan aitortzari jasotzen ez duen lana bisibilizatzeko baliatu nahi dute. Emakumeok lan eremuan murgilduta gauden emakumeok bat egiteko deialdi eta mobilizazio hauekin lanuzteak deitu ditugu, goizez 4 orduz eta arratsaldean beste 4 ordu parte hartu ahal izateko mobilizazio ezberdinetan eta beraz kalean egoteko. Martxoaren 8ko helburua emakumeak kalera joatea, emakumeak protagonistak izatea, emakumeok egiten ditugun 11 ekarpenak bisibilizatzea eta horretarako helburu nagusia lan produktiboan nolabait eragiteaz baino, bada bisibilizatzea egiten dugun aitortu gabeko lana eta beraz protagonista bilakatzea. Iruñeko udalak abian jarritako amabilizazio planak zeresanak eman ditu asteotan, izan ere, hiria atseginago egiteko helburua duen planaren aurkako kanpaina egin dute zenbait merkatarik. Jose Abaurrea hirigintza zinegotziak adierazi du aldaketa guztiek trantsizio epe bat behar dutela, baina planak onurak ekarriko dituela Iruñeko aldezarrera. Amabilizazio planaren aurkako kanpainak kutsu politikoa daukala salatu du Abaurreak. Carles Puigdemonten balizko rolak nahastu egin ditu Kataluniako subiranisten arteko negoziazioak. Junts per Kataluniarentzat ahalmen exekutiboa eduki behar luke Puigdemontek. ERSek begi onez ikusten du presidentetza simbolikoa eta Espainiako gobernuak berriz ohartarazi du inbestidura simboliko bat etengo lukeela. Testu inguru horretan Ara egunkariko zuzendari orde David Miroren analisia jaso du saioa baleztenak. Miroren iritziz bi joera ari dira aurrez aurre jartzen independentisten artean. Jo crec que estem en un moment com d'impàs, no? Diguem, després de la gran batalla, ara els diferents actors s'estan resituant en el nou escenari i ara mateix el que tenim sobre la taula és una divisió al camp independentista entre dues estratègies a seguir a partir d'ara. Diguem, jo els dic els pragmàtics contra els legitimistes, no? En els pragmàtics són la gent que ha vist que realment la resposta de l'Estat és molt dura i que, per tant, el que cal és un replantejament més a llarg termini, diguem, rebaixar la tensió, intentar ampliar la base sobiranista, i uns altres, que seria tot el nucli que es mou al voltant del president Puigdemont a Brussel·les i que té suport de l'ANC i de la CUP, que considera que no, que és el moment de mantenir la tensió alta. 14 hilabeteko bira oparoa ekarri zien Hauts izeneko diskoak Lier musika taldekoei eta haren zuzenekoetan erakutsi zutena berretsi egin dute Tenpluak R lan berriarekin. 11 kantuz osatu dute diskoa, soinu gogor eta astunagoa dakarte aurreko lanarekin alderatuta. Doinu astunagoak edo intensoagoak daudela diska honetan, distortzio gehiago ere badagola, eta nik esango nuke dela diska konplejuago bat aurrekoarekin konparatuta, ez? Azken baten asko mastikatu dugun lana da eta gero hori nik uste nabaria dela diska entzuterakoan. 30 bat musikari eta aktoreren lana katapultaz jaurti eta Gipuzkoa osoan zehar zabalduko dute Katapulta Tour eszenikoen emanaldi zirkuitoan. Ez da batere erraza, musika ala arte eszenikoak afizio dituenarentzat urrats bat gehiago egin eta eszenatokietara igotzeko aukera izatea, eta plataforma horrek bultzada emango die musikariei. Talentu berri horiek behar dutena da bultzada bat, aukera bat. Kasu honetan ematen zaiena da 3 kontzertu emateko aukera, ordaindu egiten zaie, bideo promozional bat egiten zaie,
kasu batzuetan gainera banda importanteen teloneroak izateko aukera ere ematen zaie, eta tira horrek badu balio bat beraientzat, ez da dira izan kontzertu bakar bat, eman bolo bat egin eta hortan bukatu, baizik eta zirkuito baten barruan sartu, ez? 3 kontzertu, oso ondo etorriko zaizkigunak, ez, azkenen jira txiki bat egiteko Gipuzkoan, baina bestalde oso aukera ona da bisibilitatea lortzen dezulako. Nik uste dutena da, gaur egun erraminta gehiago daudela, erresago dagola, zure lanak aurrera ateratzeko edo nun erakusteko, publizitatea egiteko, leheno dena zen asko zailagoan, ere iruditzen zait. Profesionaltasunari begira, nik uste dut bultzada garrantzitsua dela, plataformak honek egiten dauen aleginak, zentzu hortan baloren bidea, eta azken batean, emungo duen kontzertuak edo, seguramente oso ondo prestatuta gongo diala, Gipuzkoa mailan, segureni harreria hona izango dela, eta oso pozik.